Haien bila, aldu dugugan eta guaz bila, beren bila aurkitu arte ez gara geldituko. Laguntza motera familiari. Belgikako poliziari eta burra eta presiño egiten eta investigazioa berzai duten badauen. Hanberesera doazen lagunetako batzuk dira, arratsaleko lauterdietan elkartu dira Galdakaon. Odei bila taldeak antolatuta 65 lagun hauek Hanberesera joango dira gaur. Asteburuan hainbat ekintza egingo dituztean, Odeiren bila segitzen dutela gogorarazteko. Odeiren senide lagun eta ezagunak Galdakaoko alkatea baita elkartasuna adierazi nahi dioten herritarrak ere. Ondino Odei ez dugu aurkitu ba. Gure asmoa da hori, hor presiño egitea, presiño zentzu konstruktibo baten, ikerketak aurrera egin dagila eta ia behingoz Odei topetan dagun. Kartelak itxatxi, elkarretaratzeak, hainbat ekintza antolatu dituzte astebururako Galdakaoko gaztea desagertu zen hirian bertan. Alkateren ordezkariren batekin bilera bat, bilduko gara Odei desagertu zen inguruan, eta hor dago zuhaitz bat guretzat esanguratsua bihurtu dana, hor kandelak piztuko ditugu. Datorren asteazkenean, martxoaren 19an 5 hilabete beteko dira Odei desagertu zela. Ingurukoek esan dutenez, bila segituko dute, auzi ilun honetan argia egin arte.